Opa, arratsaldeon. Bueno, me jarratzeko tuniken bigarren partidatxo gaz. Nahiko tenteta bilina offline jarraitzeko, bueno, salatiak zuzeneko gaz hasi ginen, bertotik jarraitzeko eta listo, bai. Orduan, aurrera, ia bigarren kanpaile jotzera altzen garen gaur. Mapie, ikusko badazpadan. Zuztu egon nintzelalako gereziondo modukoak, arbola larrosak egote ziren lekuen. Baina hemen igual enasak eri. Bueno, hor leku horretan, kanpandorra egartzen dago lekuen, ez? Baina ez dut azeririk ikusten. Osak, igual beste maparen bat dagoenena edo. Euskalo, bueno, ez deri barik. Hemen potxue da, oso ikusten ez sartuan. Itxulapikoa dugu, apotzen dugu. Ez dakit itxulapikoan adabera badoan, edo geroz eta gehiago apurtu, geroz eta diru gehiago moten duztila. Gogoan dekot lehenengoak ez toztela piperi besemon. Baina honek ja gehiago moten duztia. Objektu gehiago izan. Seguro ez ez ekipeu, seguroari joetxetaz. Ordu nolan txegoaz. Zer da hori? Ze krokodilo dinosauro mutante da. Bai, bitxemen, ikusilik ez? Aurrekon komentetan egon, esan, ia series epia guztiat eslan dagoen ja. Azkero txarrak? Ez dakitz. Modeloa bere aiat askorik ustetan. Diseinuak izan leke ondo dauzela, baina modeloak eurek aiatez askorik ustetan orokorren. Venida, ze... Joku eberez... Olol. Ze joku orokorren pila guztien arte. Eta ondo animeta da, bitxezen lan mogitzen da, guai dau, baina. Bueno, betiko ez, hau oso talde txikizekeniko joku dela aitortu bihar dabe bai, eta hori be... kontuten hartzeko da. Ez dakit sekretu badan, o ondoron ametik, besteri parik. Sekretu esan iguales. Baina ez demon diru kopuru holan iPad pagarrik egite izan, neko normal. Meko boten dudala sikerakoa teori ez, untxe zabaltzen alegintzen abilena. Baina bezlik egin zez. Txargitzi ametik ez, orokorrean. Rajuteko zer. Txargitzi da horra justo, goikaldien baina bueno. A ver. Napurruet galdutu nabil. Hau, pasitalko, arratzaldean. Momentu oso ondo, asko da bizte guztetan. Neko joku lasaitxu da, gatza izen arren. Hore ikusko dugu iazlan evoluzionetan daben kontuek. Ez dakit zer zan... Besteri parik izan da. Laster bideo txosa galduko, eta iametik betik. Zo zer gehiago dagoen. Subizen, a ver. Bueno, metiko bastante gehiago dago izan. Kutxapila ikusten dabil, eta ez dakitz geizenetara zelan ditzen da. Beste itxulapiko bat. A ver. Bai, nik uste itxulapiko gagotxak gero eta diru gehiago moten doztela, ez? Apurka. Hasik eran boste ez da izan baten mondoztien. Eta honek azkenak diru piloa. Kontu baten da gitzi dauzela orokorrien. Bakarratu bene ban, hor, hasik eran. Eta ez dut uste besterik egon da niko lan tribu gaztetako. Vale, hemen egon da aldotza, vale. Opa.
Hau larritxoa mitzako egal, Ostras, bai. Que va. Bueno, metik. Echando hostias. Oye, A ver. Vale, ya se ves. Buah, me he gurdado. Ondo urtimo bat eta dana, azkenean. Baina horrek izin tasi, bizteko ganera urrunera tiro txiko, zebez? A ver. Bitxo. Hola, baina hau... Que va. Vale, rebote etxen dabe eskutuen. Baina ezin dut bideratu. Hori da forma agarra. Urbiltzie da joti, ez triparik. Eba, emun. Buf! Esto pentsa, Bizirik urde gonitzenik, baina para nada. La vuelta. Juan, luego metik igual. Gehiago urtengo dira, robot gehiago. Iguales, a ver. Bai. Bitu, urbil jarri izkero, bai altatik jo robotigaz. Karbatxok izotzezko tiro baiten da bera, bazatzuk, suskoa. Suskoa ez dut etiene sebez, uste dut. Torrantzeko... Este bidiren bat egon mierda, bai. Alba. Kreboten bai egon gara saltoren bat edo oso zerrez. Edo igual, gure bajatuko da eta plataformak igo edo euskalok. Hola, ilu ganera. A ver, hamen niko tazanak. Vale. Uy, mo. Osea, ez da gizlako zurti egotean, baina oso justo hemen, Momentu honetan nabari da Dark Souls dala joku totalmente. Txura kolore txuenen azpizen. Bai, vale. Tak. Ahí va. A ver. Ahí va. Suskoa, eta suskoa ez da rebotetan. Hori izoztuteo, baina zintza joan metik. Horko da. Edo ez. Baur. Hala ez. Da, neko arze horrez, kokodrila de kontua. Es que tirupilla, kot. Osteun da iruta mazortzi. Vale. Diego. Pancho igual. Venga. Incluso te matísimo, vale, igual. Vente también gorrotako onda. El dual van a ser, bai. Perfecto. Hemetik ez da zer.
Eso es... Uf. Uf. Joder. A ver. Aquí. Una bizipilla aquí. Aldire hile, baina bizipilla aquí. Vale, horko basulo bat hau, ez dut. Bai. Zer dago? Bidali, pues... Zentzeko... Iru. Eta ez da, igual, gero... Gorretako leku errekarreko bat edo. A ver, untxeko esku. Potentia emoten dugu, baina denpora pila behar dabela eraso itxeko. Zebez... Magia... bitxo, nirugarren barra hori ikot magiana, urdine. Eta negaz. Gaztetan da. A ber, rekarreta man. Horretako leku. Bitxo. Horrek hartzen doa. Horrek urdine magia atxu dire, bale. Ordengo dut. Ikusengo dugu guztiz betetan badan barra hori. Donja bai aurra gara. Vale, bai, perfecto. Barrio irugaz. Krokodelan kontra izango da bonena, segurunik. Hemen ez dut ikusi. Tunti gora. Uy, bai, ojidos. Joder, es mal. Ziren pila urbiltzen dire, ez zuzun behar zebez, geldi egon da, listo. Horalteko bidea zen izan, ez dut ikusten, pagatzeko biderik. Opa. Saka. Egurremon. Vale. Ui, ma. Hau lehenengo jefe izan, baina izan ez duko ez baino misteriorik. Kofri hor. Hau ingerran ditzeko desan ez, bai, erasoa. Vale, perfecto. Eskartuko da. Estriparik, iametizera lehenengo eta garen dugu garantza. Seguro robotik izagutan dislametik. Ez? No, barrezea. Igual buelteko naz, Zerasoa da beste oso zerrobetxie, oso interesgarrezea. Diru baikot. Bai. Bai.
está, ya besties, ¿verdad? Igual da sasoi barri, ez, berdie. Epe. Bai, sasoi barri da. Eta gizizio da, epe. Zelaren da bene ibaik. Ikusleikean, ez. Niko galdera ikurra gazdekot. Bueno, epe. Eta azkena izango da, magia barri hobetzeko, suposatzet. Izan ez bota falta nolan. Faltan bota sasoi gehiago eukitziena, orokorrien. Arle goles. Bo, ostras. Vale. Oh. Ostras. Vale, un golpe bakarren egitaz. Nahiko ondo dagoela hori. Aurrera. Ah, vale. Atajo edo gualbeko aldera juteko lekua. Bai, atajo da. Vale, atajo, baina laster bide... Osa, ja, buelta osa boteko hor. Asik iran hasi dut gaur, zuzenekoa. Vale. Nire deldu horra beste kutsa horretara, ez? Betik ez da izan, beste riparik ezin da. Aztekitz ba, nondik izan da hori. Zegan haurek ezteko beste kolorerik ez ezer, ez? Esan sorti dala edo. Ostakitz. Beste riparik. Esatik. Laster bide hori eskartxu ez da ikusten apenas. Zegoalenaz barriro guelte bider eta bardizte, baina... Espan zengo balten horretaz. Ostras. Hola, hola, hola. Taekwondo. No, anda listo. Hori, saiztik ez diko misterio horiek, Hora. Ez que no pasien. Taka. Vale. Tres. Zorrez. Zer da, sobez? Venga, emonso zertxu. A ver.
kanpaio gaia igual. Ondino, animatzen guz asko etxitaz, Ikutu barik eta kibe barik. Zamen ja kanpaie, hori da. Guazen ba. Suposetetango atiez zabalduko dala. Ja barrio juguna azten dara. Izakera, astu inatelen txamponak dizela bai, zure saugarrezeko betxeko ez. Beste estuz badeko gari da. Hola, Miguel, que ba. Hau zaizitako dan. Klaro gota mar. Eta gizela peso zen horrela. Bomba, maiukizek, bombak... Bueno, vale. Hau zaizitako dan. Eskadot, iproben ahiot. Problema, venga. Da gota marre txampon horrain dute. Garrantxo ez. Bai, ari pesardan. Eta berdi dale suposatxote sasoiegaz zer ikusizeko zer zingo dela, baina... Ba, bueno, guazen atera, ia zabaldu badan, edo sozer aktibirko dan... Matia... Egiz izan untxestak indun dean. A ver, galduten hau... Momentio, gora izango da, esteleparik. Bai. Eko ominoso epikoa dala, esan itortu behar da ez, leku barrizea. Ze joku hasik eran ametxa azten zan. Vale, hiru, barri edo, tope berko dira orduan. Hiru. Horrezen. Ringurine. Eta berdi. Vale. Horrera. Haupa. Zer da hau? 3 segundo, zer? Jarri zen aurrien. Proben birkot ba. Baina, klar, horrek arrizek dire, lehen egon dizinak adibidez, ez? Proben nahi gotoin. Ia, zer berezirik enbarik hori baten aktibeu, edo arrizek bierrota zan, edo zer. Vale. Claro, ez dakitzen nahi da, nora jumbien zen ez zer. Zaiat zabaldu leku area barri betor... Zertamen ez bezala. Vale. Oh. Ok.
barik. Gero teleskopioak beste sorcer ikusteko balizu bierzen da, bezala. Vamos, tezu, bez? Joku atxikerako leku ikusten egonaz. Zeko zinturiko erakustiek. Zaba, beste sorcer bilatzeko edo. Hortik gorain nahiot, baina... Prometiaran. Oh, bicho. No. Ba, soko gotorlekua. A ver, anda vuelta para de mogotes ametik. Altzeko. Hona esengo azozer baina nioko ez dakit zerrein leiken. Ba, hor dengo dugu. Taia. A ber. Ez que bai joan nahi dut ararrire. Justamentik bat nahiko harin egon dala. Hori da guztan zelan. Bale. Ba, musika harina datua ez, nire guztarako. Lehenko leku dugu nahiot. Da, proba hori egin behintzet. Gero ez dala sebez, baina hori 3 segundu basakatzena. Nau, seguru nun egon dan. Topeko. Bai, hemen egon da, karo. Bai, ezin nintzen heldu. Alan da besten bat ikusiot, Ja, kasualidades mapan agertzen bada izan marketa edo. Seguru zetza, ja, bueno. Ba, zeti moten dugu, ez? Abitxo hor bai badoz. Zau, ez dakiz zen mapa dan, egiz izan, ez? Baina... Otoloi ondotu hau beste mapa da, hor bai agartzen dira horrek arrizek. Agartzen du bat 2, 3 eta 4. Baina, klaro. Nik zer dakitz, ez? Orduan bueltan nengo eta lista dara, no? Ziurtu ezin zala, probengot eta lista, jak hemen ondon dagoen.
Hori ez, segurunik ezingo nazelakoan. Baina, ez da bardin barri niebe, ez? Sartu hunde moduen dago, ez? Gero, eskerra egoteko. Ez da beste. Ah, oi ba. Okei. Bale, ba. Ari montzat eta zabaldin da besterik barik. Suposatzen tamen ezingo gala eserrein. Hau. Robin gogolan gabe. Hala, gabazen aurrerantza da, listo. Igual lehenengo mendirantza noa, bada espadan ikustiaren ia zer dagoen. Eta gero ingo gote horre ekialderantza joko dut. Si, eso ezin badan egin zer. Tipi. Itziko honena izango zen ametik. Bas... Ba, no ikusiko eta zer dago. Hau, bai argi zelan. Baina, ni momentuz asko da beste guztan, Galduten nabil, baina asko da beste guztan. Hemen egurra guztia, baina, bueno. Bueno, contra R6. Eskutu gazta. Bai, edeko tenillara gaz, hau gozan nintzea. Esteko parrerik nideak itzetela momentuz. Edo bai. Helengo biderra hori itzitena, Garo, jokuk ez dituz kontrolak, eta topetan soaz manual honetan, eskoliburu honetan. Ba, ez dut uste aipatzezanik ezer horrena, bale, badeko sortu. Ja, bai. A ber, probin gogu. Baina galdoa da, Baina. No encuentra el chico charto. Ahí. Es que oso goldo da. Ni mendirio jungo, dice. Ametik izan. Bai, hori da. Pakete batega zerabiko dut zebestela. Opa. Es que joku oso politzea da, Hori zin lehik ekuatu. Hola. Bitxi horrek lortzen abazan. Arrisku erastu nurdina. Defentsa arriskua, bale? Zertaneko kopa. A ver, hemen
los asko soineko ez dut esanak ulertzen. Eta salako indartsua izaten, vale. Potxuetara txampona bota behar dire. Vale, hori zaten inoz. Daia, a ver, epa. Honamen, vale, hau ez tojo jakin. Karantza danez. Zorrez patin ez da gertzen, adibidez, eskutu nago dau. Suposatxot, arrisku eraztu neuroko horrein izango dela, ez? Osa, igual mingi izango gotela, baina niri be mingi izango doztiena. Errauz alderen txikatua, mepe osa magize eta igual sasoi edo aldatzen deuz edo lago zuzer. Abestiek ideripez. Bueno, aprobengo bonegaz. Mesebez. Itxura bat inotxeta bar, ez dakiz. Aprobengo dut baina. Mesebez montuz. Bai, ez da probeti baino, ez dago hemen. Ze bestela. Egeko nazia mingi zabetzen doztien edo. Osa, hemen seguru sekerturen badagoela. Baina. Estriparik. Ez da guetak gau gura hemen. Gero estopetako, sabes? Vale, va, sabes. Igora, ez dago mesebez, ez? Borra mai vuelta. Eta horra ekialdeko gotorleku horretara guaz. Izan ez dut ikusi bat izarra duen, baina. No? Honikaz aktibita bat dago, a ver. Ui. Vale. Al rebote este, ¿no? Amen. A ver. Bueno, Jesse din se ves, vaya. Bota más lago. Ya, bueno. Por bien ningún problema más. Hemen berezko beteko magia osoa, eta hor goitzen badoz besterik kanpaitxu ia baten lortu zer honegaz, susko makilla edo tamadakoaz. Beste homoten ez? Keba, zilik izan negaz. Keba. Arraroa, ze horror bizik egon da. Hartu duten lekuen. Da ez balizote izaten azterako. Abre txaizegaz. Ez du minezperek etxe, baina egizetan ondo bat horrelan urrunera tiro itxeko zerbitxe. Bada espadan.
Bai. Baina, zer zema proba minaz, ba? Joder. Balur bildu inbernaz edo? Sego, zer rara. Ez da biderik ez ezer. Meti bestatu uste, ez que ez da ezer. Sego zer rara. Hortik ez da, vale. Hau guane gero izango da ez beste objeturen bategaz edo. Claro, ez que manualen ikusten ez ja, horregaz beratuten hau. Lorduen nondik izango te dago. Lehenko, ai, putxulo jo minaz. Hemendik egon da putxulen bat, edo ez, igual ez. A ber, atxorren ondoan tuneltxu bat dago. Eskerrak esan zule ez, ez dela hemen total ez bilko nituen bueltaka, ez dago ez. Vale, eurri nago minaz, toain bai. Opa. Eta bitatuena piztu da, vale. Bai, suposatxe bai, ez da. Ez da pizten. No, vale, claro. Striparik horretako izan da. Guai. Bitxu putxue, a ber. Ez dakit zondo gana bien ditzen, baina bueno. Buen bai, ez da? Vale, hau nahi dire... Hori da. Vale. Ba, holantze. Eta... nahi eta... Amasei degotaz, lehen... Lehen amasei ukitaz bai. Estriparik... Moten oso zerra gongo dala ez, baina... Opa... Oso ez... Horrela. Zer di horre, txorizik edo goten da. Ese holako pila bango dira. Efektu txulo da hori bai, emoten dugu kriston gauz izabez aktibetan da, gero... Bidi hitz izabez bakarrik ez. A ber... Bala, orduen uste nik horri zinbilen ala ez. Zeru gainari lapurtua. Horren hori atoloi horretan egongo da, eta gero munduaren erroan zigiatuta suposatzeot lurrazpizen edo egongo dala. Tela bera, bain eta berrira borrokatutu. Gabene motezte ja, spoiler pila jaten da biela edo. Ez dakit. Ba. Den die barrera. Ja, baina... Ba, momentuz ese bez igual,
Segura gotero si ez duz barri bet edo txampona, azkenien. Kialdeko kriptaren azpian. Horrela. Biurre paseko tegu hemen. Ba, igual, bai. Eta bilko naz, kajadan akapurtzen. Zer dire horrek, kandelak edo? Dena garesti, bai, hori da. Bueno, eiz milera aldu naz, Lo que pasa, claro, sakura hotela dirue bai irabili objetuek, ezaugarrezeko betxeko objetuekaz. Ara moda ezta, bai. Ai ez, nana gure. Bueno, lehen gaur motxarra beziren, eskutu barik. Ganera horre danak inguratu izan zaitxuela, hori txarra basan. Hoi me gongo ere alakoa segurunik ez, baina. Momentuz. Ai, horrek aurreiek. Zer? A ver, etorri edo geratu hor, baina ez bila multaka, Hala. Ara gora begidea, baina. Eso es. Daurrera. Osoari joan gure. Hone ikusten da mingize betxe bada biztien, edo ez eraztunen txartel horra gaitxik. Txauk aurreie. Ai. Este bakarra badauen ondo. Lauk aurreiek. Bai, hori kontu ez, eskutu egaz nire beldur ditzela. Edo tramparantza erakartzen da bizitzela. Hori urdina desberdina ez. Piados. Ai ama. Ai ama. Bai, hau desberdina. Argi dagoenez. Kanpora. Ai. Pillados, Y... A ver... Vale. Suposo que estará secreto, Sametik. Juan Mirko al lado, vaya, bueno. Ai, joder. Aitzen latu hone bizek, zeia. Hankazartzen abil. Hola, no bete igual.
izena da, igual, olako bat. Hannes. Hori da. Abarrezea. Hemen egon da, pasoa. Vale, ok. Joder, honetan, Gara, ibiltasunien ezintas... Ai... Ezintas pegeu, ez? Ez dut ikusten piperripez. Betxo, hau querías. Vale, igual... Bueno, ves, ez dakit txamena egon badan. Zurik. Igual ez... Horrela. Vale. Una begire auto. Es 8-2, ¿verdad? Ahí. No. Ziren bai. Usan bizitia igualaz. Correspona bien. Ay. Ahí. Ah. Gas. No estoy ya te... Zuten jartzen dela. Baina hemen agertzen daz. Bueno, nahiko harindeko talan da bez, juteko. Sametigoaz... Tibarrura izan da, eta gero ya... Laster bideo hori dugu. Ez da betik zen. Beti bera. Vale, va. Taca. Camporao. Mogotu zau gitzien guztiaten leku, Iluntasune aramuek, gero zuen botentzuen txarrak, keba. Bitxo. Hori ez dutekiot. Oye, vale. Me queda eso echando bala.
Ulertuta. Parrize probi erotaztu barik. Baina, ez dakit nogaz. No, ez txampon txupet. Zabitzena txamponak potxupar berien bota berko bat esan, edo desberdinetan probeta balizo da ben, guzo partinerako. Vale. Fruta gehiza osa hemen, Ja, ni nahi horretako leku bet. A ver. Liburu zaina. Zaraski jalen. Riflea. Vale, oza, txarmotak. Ilustrazioak oso txula dira. Gira, biraka, vale. Zontxe kumi inkotra nabilez, bare garran kasuen. Komene gure mogostia. A ver. Bueno, ni pegatzen da negurra ez da. Ostras, leku bat izan da, Ahi horreko gortako gal. Claro, emateta hau, ial baten piztu hau edo. Da, vale. Epa. Tengo que ahorrar. Dios. Seguro no tal y como. Ay, iguales. Baina. Oso justo horre, Batik hartzen. Nik horren nahi dut. Eba. Bai. Osa, aspaztan izango izostagaitik, hilengo nintzen, na? Bain bentset. Esploreko dugu barriro. Zaitena hori zer da bitzen adoratzen hemen, ja hori sartu bauten. Ba. Hilen guztie. Ai ama. Vale, orduen haueto ona erakartzen badot esan, da maitik hil lasai. Korrikan ator onantza, bueno, tortzi bestela. Tiki. Ala, torri. Kontu da, zuten hauen bitxartien, zintela dan, ez du zen.
Pazin mejor, baina bueno. Hala. Zamen egongo da beste galaren bat, seguro nik ez. Opa. Ez dakit zer ezen zare. Vale. Ez da usera menela? Sekaudan ez dago ez. Bueno. Ese bez, gorde da gorantza. Bueno, gorantza edo bideo izan dago. Gorantza jongo naz, energizeko hortik aurrera egiten dugu. Osa, suposatzen hori izango dela bide nagusize. Balago egurtuko dotametik... Ui... Gordo bizto hori maz ditzen. Hiltena izango zen, segurunik, eta hori zen da gauzi ez, ametik hiltzi eta gero... Bere bilo guti edo. Ez dakit zuek entzeko bueltaka... Osa, txuli porrizek emoten egin horren azten edo, osa. Bueno, momentuz. Hau aktibeu. Ez nik uste ondo entela goikoa hiltzen lehenengo, ze bestela imposible izango zen. Eta nik esteko energirik, orduan, hortik aurrera berko da baina. Nengo meteko gonaz. Bide bardin edala moten dugu. Metik apara urtik naz. Hola. Ahí. Vale. Ahí bitxo horta bolako erango tipo bat. Bere bilena, topera. Ai! Nu! Su kanpora. Hain bestien dauen tiroan agazte dotaz ja. Eta horra gara nindun da ba. Tos. Ai. Vale. Baina ez teko injarrek. Vale. Zer. Hau ezi saldu ez. Ia ba, horra gora. Ez leko da. Ez dakit zerrein. Eta horra gora altzeko bidi beste bada, berez. Lehenko templu barruko kontu egingo eta igual. Vale. Ados. Ba horreko apiztuko gordun da, listo. A ver. Zau, gaurra hierro izen. Jana, pidaus. Apurka. Edo goitxe jumina zer egor. Zemen egon da bidi ez. Bai, momentik. Vale, harin jo eskero.
teletransporte aurretik itxotaz. Pero ez. Ui, zein jot. A ver. Zein jot. Zagoa ez duz ikusi, baina Steameko lorpena agertu dute. Teknika berezi bet erabiliotela. Eta ez dakiz izan. Suposatzen dutela manualien agertuko dela. Claro, zuri etxeko agertu. Bastak izan ninten, edo zer izan dan, kusi bez zer izan dan. Seguro gero manualen agartzen dala, bai? Igual magizega zer ikutsi deukin deu da baino esteko deu zer, ez dakitz. Ah, bale, hori izan da, a ber. Salto da voltereta gaz batera. Baina danak entziste praktikoki ez. Vale, ondo jagitxe bintzet. Sakalako gehiago bagongo dire segurunik ez? Bai, ezagitu son dos eitzetan, oza. Vale. Txurte jate lorpen bat. Mille... Ai. Pedar zati ebeido tuzela. A ver. Vale. Aldut aktibo. Bai, ez da. Zer energizedeko. Laster bidiez. Aurrengot, estriparik. Zetein askorik, baina bueno. Zieta askorik egin ezakea. Eta ametik ez dagoen beste bideri bajatzeko, ez? Bai. Jode. Jode, benetan, Templure noa guardengo dot eta urten egonaz. Ai, ez, karo. Vale. Bueno, aurten egonaz ikusi ingotia espado estien joten. Zegoal ikusi bezazten goa metik edo bai. Ez. Listo. Baina ezagitza hau aktibita egon edo, zerdia portut egon dalez. Ez da hilea eta listo, vale. Karo, honek ia hiltez, urten gula eta metik etorri. Tenemos pena garbitu.
Pues ez dut horan ez dela arazorik egongo, ez? Ez dela inorrutengo barrutik. Igual oso posik nago aurrerantza, bizikitxigaz eta astuz barik, baina bueno. No. Perfecto. Eta hemen da lehenengo garri gorri zehala. Txura oso deko baietz. Jefere mateko mirko da. Txordo, bueno, jefe egon bia derregor. Karo baietz. Ese tío mañana. Bizi da, aurregia, buah. Ese monstruo da aur. Que va, grisite. Buah, ez lako gurre. Bale, horretari gaur korrekaren mierda dut, ez da besterik. Eutxi bai. Eutxi gitxi. Ene basan espero lako monstruo handitzek amen, ez da gitxe gaitik. A ber, ni noa... Nun geratu da nire eman mutxu, Zailtzen hazen ez hostiez txampon danak kentzen, ez? Zoin hogei emon bado estezian. Ez da, zebez. Bai será. Cortan escudo bai ala bai. Guai dela gatza, eurko asko pareta. Sarteston bizi barri deko. Eta joteko gatza da. Bai. Oso gatza da joteko. Igual dispareta izango dagoeto. Hola. No. Ay. Ah. Buah, milagro. Horrek errapetan bat zaitu, adios. Ba. Ez que beste modulu bat egon bida, rigor, Lan bai. Hola.
Ufa. Ai, ama. Tuo bizirik ez hau. Ez diziostu. Hala, bai zera. Hori segundo arratazketa do, ez? Osea, ez dagoen benetan Trumpi jarritxe nitxako atazken da horta listo, ez? Bueno, vale, ya rápido. O sea, echa Jovier de rigor leku gorri zen. Ay, ama. A partidarik eskasen hain. Joder. Ai. A ver, Lasa izan joala estudiot. Ai. A dos. Hola, joder. Salto yo, va.
justo behin bakarez ez dutela hori eta buruarik izan. Osa, badakin doiz nazen garai ezin ez, saltot neotenien, baina ez dut asmatzen. Hori saiesteko. Ai, ama. Bueno, venga, beste bain. Bai, osa, berez, hemen jartzen dugu, ez? Eskuliburuen. Ba, bueno, Dark Souls moduen. Hor babesgunea saiestu. Aslan zantzaren, eh? Hau, babesunea, ez? Osa, hor lurreikutu arte, ezin jozte minikein. Orduen hori da... Bai, hori da. Osa, da justo... Eso. Hori tinona hor. Eutxe dagoen bitxartian, ezi ez dien minikein. Eta nik uste hori itxina bala, baina. Puro gehiago afinei bierko dut. A ber, mendau nire mamutxu, Ez da guala. Ba, ez dau. Igual justo honen azpizen dago, Linterna hori. Ai. No, zeltzen. Vale. No. Puro kaotiko dago, Ai, ai, narrete. Horra ditut, baina gure barik izan da, Que va. Ya va, te maté. Vengos. Vale, va. Gogorra izen da, Eta, joder, a ber, gata izen da, baina asko izen da, asesinoan jo, bez. Ez arpeizen, ez atxeko aldien.
Shot. Kusingo de zerba dagoen ametik, ez dutela usten, da vuelta. Vale. Bi remoten dugu horren beste ure zurregaz edo, dalakoakaz. Listo, nortu lehenko giltzea. Toin hori, teletransportiziongo azkenin, edo ez? Ikusitzea dela ikurrea agartzen, eskarregi egon da, Eitxu, vale. Eta nire, zapaldu dutezenak suposatze dut, ez? A ber, tan askoan hona lekure. Bai ez. Bai. Bueno, neurri sartu ez dakitzen. Azkenengo abitzu etorra. Objektuek edo zer. Osa, gari bezer dizen. Aha, vale, okei. Bueno, neurri sartu ez dakitzen. Ui, hor. Zer da pastan bere buruaz? Aha. Hori akatzen dara, suposatzen, ez? Bueno, ez dira hori, neurri hartu ez dakitz ba, azkenengo GPA, buruzageo, paseot, potra hotxegaz. A ber, ba, oin zengo dut, ona artiko lekuren atorre do. Posta egizien da. Ui. Zer da, sekretu txuela. Ez dago egoten. Zer ba, joder. Ibai, suposatet hori, hemengo hizkuntzi benetako hizkuntza bat izango dela, ez? Segurenik. Humiltasuna. Zagitz ba. Ez duz danak amaitxute eta... Epa... A ver, hemen dauz guz asko, Zeten jese besoraz. Ados. Vale. Dut probe beretan, izerreina bat, ez? Vale, baitz polerrik ez, Pentseu ez. Ez du moten izan aldenik, baina, bueno, badazpa ikustiarra. Zebaz.
parry. Lehenengoa. Aquí. Eta zintxo, kolpe bakarrien edo. Osa... Desifratzeko modu eda borduan, ez? Vale. Ez dakit, norantzak junik, Bueno, suposate templur, ez? Mengordeko dut. Vale, bani segurunik inezen gorran proa, desifratzeko moduan. Tipi. Parik. Gabizile zen misteri handi bategaz bueltaka eta bar, oza, ikitsuposate dute dena, alako gaizkiren bat askatzen gabizela do, emoten dugu, ez? Ez da gure spoilerrik, baina horren zentasina dagoeta. Strategia bezala. Parezen nabil praktiketan, bale? Kali, logike diño. Ez da holan. Edo bai. Utxe momentu lortutena da lehenengo harri gorrize nagusize hildot eta bertan itxi besterik parik. Pasoan nadan dabe itxiotez leku batzuk, zabaldu barik. Horren ara buelten nahiko nike, alba da. Eta hube ez dakit zer. Paresena harteko usteaz, Eaten du horteko inoz. Horren suposatzen hileku erreza da nabiela, ezta? Barriro hona joan, eta lehen atajo lasterbidie zabaldu dut. Orduan, eta parte horreko sabetopen aitez. Horrek altxorrak eta atzien itxotesnak. Talako zerrez.
dakit, Gotena txampona bota barriro, na? Talan ja lau txampon dauz. Ez dakitzen da hori. Kutsutanak bardin balizo da ben, edo bakotxen gauza desberdinek emoten da besan. Naten dara jungo naz. Uste tiru bakotela, okaspena bien, bai, badekot. Zeta estuz bat edo erosteko. Estuz, Ados. Oineko ez. Ez, vale. Nik uste korrekan jugu nazela. Metik. Hone idenari kasurik pez, eta honak ere bot. Vale, putxu dena bardin, hobeto. Hori... Suizidia, ados. Kanpora. Kanpora. Eraman gutena da... bueno. Nire mogitzen gauzak, eta gero... Nazte jenaz. Torra. Baina ez da guzek. Errezen birkot. Horreko baten utxikitzen joan hau, eta ez da indun zan. Ahí ba. Ope zein zen da. Ope zan... A ber, jaztute ekot. Ope zan bizi gehiz hau ez, eukitxie. Hau zan sasoie, eta hau magiaz, azteko. Eta da bea... Osasun puntuak, vale, ados. Si hau opegaz buruen ez, overpowered, ba... Tamen zer, ala... Eta zen bidarotu negaz, ba? Igual... Guztiz hobetu danak edo izango da. Bai, gero probe arte uste dut ez? Edo... Onoen behitzetan adegot ez, bardin uste dut. Ez dugu moten hemen ez zerrein aldotenik... Nolako bat bota edo. Nastin zez. Era bimitesla, por cierto. A vuelta. Nazko goratzen duen egotu zen bestia. Claro, lehenengoa bai espati lortzen honetu ez alko dain barriro, baina gero beste bat itxin eman probe barik. Ze hau errezetin haun txe deskubri dut. Baina dut nego dain ez. Vale, ba. Harre lehenko degoten dana hobetuko dut. Igual eziot, ez da modan diruek, baina... Bentzet. Hola. Aixera. Vale. Vale.
Hau nahiko nuke, alba da. Vale. Zu kanpora. Ei. Tipi. Ez tekote margen handerik, Hau eta bestia, hau. Eta EP, erresistentzia puntuak, suposatzeot. Igual. Vale. Ia burrute farmi aldoten daula mentxete. Berronda berrogeta marrera aldu. Txulapikorik ez tegot, ez? Justo. Listos, bai. La vuelta. Kare, nire galderia... Zer antzun ez? Baina... Iru dire topiek. Ze iru bat izen topiek. Horra... Eroien lepure no barrera. Justo goia zer dagoen. No jurengo naz. Bada espadan. Beni ez dela inari nio. Baina, bueno. Ez da egiten zer luzera ekon joku bez? Zenbateko iraupena. Aur. Ai, ez... Joan, la guitarras. Bueno, igual ez horren txarra. Ez erantzun. Se ves, bada espadan. Zeps. Tipi. Honizeko torren argi norantxa funbierna zen, nahi izan. Lekulo esabatra juego naz, da mapia dakot. Epa. La leche. Torraltu herrela niko ez da izan alten da, Holda hola beste bida atzetik edo, baina... Misterio ere mat argitu, ba... ez dakit egiz izan. Ze puntutaraino... Argitzu dutena misterio bat dan, edo... aventura nagusiko oso zer dan.
Behari pez. A ver, venga, mapeatakot. Tu magikoak oza beste bat dago, ezta? Zaten dute behar beste bomba gaurretzen dituenak sari daukala bueltan, bale? Ba, igual que esa bota bierkotez, ez dut apenas godoten. Claro, es que zaitez alako indartxua izaten. Claro, baina hori horretarako da, bosan kontra. Vale, horretik honaz irun pentsetan. Claro, izaki zer dan, txamponana. Claro, bigarren mailara altzen ezela, irua zulertzeot, eta gitz. Lehen ez da irakurri ez? Iore zarra, kontrol puntu elda. Eta aktibitan dala, energizegaz, bale? Toloi ondortuan. Ose. Dena dago hor, baina beti erdizkutuan. Vale. Hau joan adibidez, hor, nina hauen lekuen mapan, behien dagoen hor monstro bat emoten dara gure zur moduko bat, horran askoan adibidez. Eta horra dagoen lekure, hor behien eskuinaldien dagoen energizerera bez, tot uste juna zenik. Osea, que igual kombinete. Galdera ikurrak ulertxoten agatzi dire teletransporte puntuek, ez? Zumu nola egin, haber, zute inoz. Ui. Ba, ez dakit ziten ez. Ke ba? Ah, vale. Ados. Esto horrezen azela, ez? Ari emotie. Vale. Osa, niegonaz momentu jo bi junien, putzuen... Horti pasabide dugatutik inaz joan, adibidez. Horra bai joan naz, ez dut niko guza hausetxeko. Momentu zen gotena edo na joan, edo horra joan. Eta karo beste lekuek. Seguru, guzo pilo etxiotezela. Eta horra adibidez... Hori nara aktibeko, segurunik. Ez da hileko barri edan. No seguru. Ez que hau ez da gizlekuan. Txo momentuen. Joan bana zen bez. Ah, bueno, bai, karo, hau da txegona zen hau aktibidot, orduan. Bai, hau aktibidot. Rinjot. Betxamen da biltxosatzen ez igual. Errezetako. Guta laugarren horri aldea. Hori da. Vale. Baina beste kontu beda, oinoko nasena joan, nire egitzela. Hane be, oinoko ez dut zapaldu. Sakesaz. Ja, bai.
Claro, ez que hasik eran kontu da junaz laolako energi torre baten lekure, baina urruntxu, jarrena soinoko eta ari emontzat, eta animazioa etzen hasi da, baina pentsetan eban, besteri barik urbildu inbernitzela aktibetako, ez da aktibetan izen. Bakar, gero konturatu naz, ez edo no saltela erabili 3 segundoena. A ber... Orduen niko... Ai, baina, amentik ez da hori bidez. Como paranoa... Osea, a ber... Galduten abel. Zurbildu bezein oinartin usteot. No, bai. Cambia. Ezken galdu nabil. Zeleku itasen da zelekoz. Hau bai inot, vale. Hori altxorra ez, baina... Ez hau. Suposetu bagarrik, energizen leku egaz eta bestia elzingo dala, baina bueno. Horra hostak izartzen niko. Orduen ingotena da, horra hegoaldeko energileku joan ikusteko jaizko da. Ze, klaro, hori zeruko atoloien kontu, ondartzatik ikusten dalez. Igual ez dagoela zentxurik ez zer ikusirik, ez zaten da bienagaz, baina... Medik egon probi. Ez dutela bosta metidanik. Jokuna zikeri da. Toloien ez dut uste egon azinik. Orgo izan, enaz egon. Ulertzet ya tan aktibitat hausla, ez? Zauza baldu dut. Ah, vale. Ados. Ah, vale. Me gusta. Vale. Eskutuko sekretuak, ados. Pantalla, kontrolak, mapak... Basan egon da zartaldiko lorate gizetan, goi munduan ez dut uste egon azinik. Eta bezitan bez. Hor dagoen energitorre hori ikusko dut, ia zer dan. Eta nik uste jalazte ritxingotela lan hau, Zinemetik izintxe pasasik iran espata barik. Orduan esango neke... Baina kar hori dau. Eta zingo dut aktiboz. Que ba. Arria, bueno, Mundua esikerago leku dela. Ah, vale, oza, espiritu mundue. Vale.
Azte gongote momentuz inaltenik alakorik. Zebez, honedekina da, aurrezko zera horren ikurre. Zea... Ikurrorik ez, bare, ai... Ez dakiz barriñan. Bai, bainaz. Orduen hori zozen aktibeti izango da kontue, gero horrek zatik zabaltzeko. Ikusi dut esela bi edo iru. Hemen agondan hau. Ez? Bai. Bastakit garantza joan. Postontzi se me esto he dicho, barrero. Igual estaba la serva, ya. Uy. A dos. Nik uste gaurkoz, berton itxiko dutela. Gorde ingo got eta listo. Eta bi hor dutxe izan lazkenien. Aztertu ondo liburua, bale? Ba, bitxu. Amatxo horretik liburu hori barriro buelta hon bat emongo dutxagu. A ber... Claro, eske goi mundua hamen hau agartzen dalez. Nik ulertzen eban zala... Hor... Mendiko lekuen dauen lekue, baina, klaro. Igual da beste liparik espiritu mundu ez. Orduen, faltea eskuteko. Sekretu bat deskubritzen baduzu, eta asko zabalduko dizkizu, ja. Eta asko ez seguru sekretu hori ja altela erabili, ezta? Bai, Vale. Ba, orduen honat, zineik etorri, ez dakit salto aldalakoen gerotxu hau edo... Zozer falta jatelako edo, pitzeko. Honetik untxe bilnaz, hau da naineko, tekialdeko basoa be... Zekialdeko basoan maparik ez dekot. Baina, bueno, enge dekot. Edo hau da ekialdeko basoan mapia igual. Edo ez guzurra, hau lengo leku da. Hori da nahi dau. Mapako hau... Bale, oza, leku hau osorik dala goi mundue, bale. Oza, herrigaldea, izen burue honena. Bale, ados. Base gehiago, hortik pasabide edukatutik inazkoan. Igual horra juteko probien bierdot. Horra igual salto baten, no, ontxe. Eta total. Korrikangoaz ikusingo zer dauen eta bertan itxikot. Zamentik egon da nago ez... Ja galdutzen abit. Bai. Hori dekot. Karskore falteatzen. Aktibetako. Boa, a ver. Igual está. Este tío igual horrega se da. Activemos va. Vale. Va horrega no.
Buena Edu. Es que ya está, en juego batzen dut egitorri nazional hondik ez. Ahí gizone gantzados bai. Beste bat. Ahí bastakit, momentuz. Leku horretara aldu nahi hot. Es que seguro nik eialte zela erabili. Bastakit zelan. A ver, así creo que así cuadrada, listo. Estamos en principios, historice. Fokuratxo revista. Ai, horregoz, osasun puntuak eta estetea puntuak, bale, bale. Suposatzen bilena hasta lau izango baia. Sakratu. Sagarra.
ez dakitz. Agora aldu nahiot. Baina, ez dakitz zelan. Ez que hau ez dakiz lekudan. Troloi ondatu izango da, ez? Troloi hau dago tamalo. Vale. Hor nire agitzitela nasagoan, Ulertza dutena gaitxik gantxantzako objektu gongo da, hemen. Vale, momentuz orduan gorko zaman itxiko gu. Dobre dut. Vale, horren ez dut guztetuko nintzenik. Vale, listo. Berton itxiko gu. Horre bat faltan, Ja, eskitxarren hori da, igual horren bat bidien ez dutela kusi edo ez dut eitxitela, da... bueno, urrengo baterako bai. Eskerrik asko ikusten egotear, Asko horregatu, gaur bi ordu eta piku, ez da broma gitxi. Hori, momentuz asko da beste guztetan, gizitzan, Eta misterizioan puntu honek, hemo ditxo, zozer hor, berezitxue. Berez armatureko gizitzan. Eskerrik asko eta urrengoan jarratxiko dugu izagoaz, bale? Bikote.